Basa jaun. Gipuzkoako Ataunen, Zerainen eta Oiartzunen aipatzen da besteak beste. Bere izenak dioen bezala, basoko jauna, jaun basatia dugu jeinu ezagun hau. Basoaren sakonean edo leku garaietan dauden aitzuloetan bizi da basa jauna. Pertsonaia honek, gizon handi eta izugarri baten itxura du. Gorputza hilez estalia du, adatsa belaunetaraino iristen zaio, eta aurpegia bularrak eta sabela ia guztiz tapatzen dizkio adatsak. Oinetako bat, gizakienaren modukoa da, eta bestea, oinatz borobil batez osatua dago. Jeinu hau basoaren eta naturaren zaindaria da. Artaldeen babeslea da bereziki. Horregatik, ekaitza datorrenean, basa jaunak orroa botatzen du artzainak ohartarazteko. Orroari esker, artzainek garaiz jartzen dituzte beren artaldeak babesean. Otsoen gandik ere babesten du artaldea. Ardiek, basa jauna hurbil dagoela sentitzen dutenean, bapatean, zintzarrien astindu bat egiten dute, eta hala, artzaina lasai egoteko moduan dago, otsoak ez baitira gerturatuko. Batzuetan, jeinu ikaragarria eta gaiztoa balitz bezala ere agertzen zaigu, izugarrizko indarra eta bizkortasuna duena. Beste batzuetan, lehen nekazari gisa azaltzen da, eta baita ere lehen erremintari edo lehen errotari gisa. Lanbide guzti hoien maisu da eta gizakiak basoko jaun horri ostu dizkio bai zerra eta errotaren ardatza egiteko sekretua, bai metalak soldatzeko sekretua. Elezaharrak dioenez, behin batean, San Martiniko izeneko gizon ausar batek zerra egiteko moduaren sekretua atera omen zion. San Martinikok omen zuen basa jaunak sortu zuen zerraren berri, baina berak etzekien nola ekoiztu. Jakin minak bultzatuta, trikimailu bat bururatu zitzaion. Horrela, bidali zuen Morroia herrira eta hark bere nagusiak zerra egitea lortu zuela zabaldu zuen herritarren artean. Basa jaunaren belarrietara ere iritsi zen berria eta Morroiari horrela galdetu omen zion. Hire nagusiak gaztainondo ostoa ikusirik ala? Orduan, Morroiak onela erantzun omen zion. Ez du ikusi, baina ikusiko du. Morroiak berehala kontatu zion San Martinikori sekretua, eta hark, ezeri itxaron gabe, zerra egin zuen. Basa jauna gau ez, San Martinikoren etxera joan zen berria ziurtatzera. Zerra egina zegoela ikustean, amorruaren amorruz, zerraren hortzak, banaka-banaka, bata eskuinera eta bestea eskerrera okertu omen zituen zerratzeko gauza etzela usteko asmotan. Baina, haranon, kaltetzeko asmoan egindako ekintza gaizto hark, onura ekarri zion San Martinikori, hortzak modu horretan jarrita, askoz hobeto zerratzen baitzuen zerrak.